Amestea denok egunero egiten duguna da. Ametsen egunkaria izan daiteke, zure bizitzan idatziko duzun libururik garrantzitsuena. Eta gizakiak aspaldidanik atzeman zuen, amets egiten duenak badakiela. Liburu honetan, gaztetxoentzako abenturak eta marraztuta idatz dezakezun egunkari bat aurkituko duzu. Izan ere, amesten duenak badaki liburua, liburu soil bat baino askoz ere gehiago da. Batez ere sormena eta irudimena landuko dituzte.